Alfabetatze mediatikoa eta alfabetatzea informazioan eta datuetan. Dicom edu markoan non kokatzen da? 6.1 atalean, alfabetatze mediatikoa eta alfabetatzea informazioaren eta datuen tratamenduan. Zein desberdintasun dago Dicom markoarekin? Dicom markoa herritarrei zuzendutako markoa da. 5 eremuen artean informazio eta alfabetatze mediatikoaren inguruko konpetentziak izan behar dituzte. Dicom edu irakaslei zuzendutako markoa da. Irakasleak ikas prozesuetan jarduerak, atazak, ebaluazioak txertatu behar ditu, ikasleen informazio eta alfabetatze mediatikoarekin lotutako gaitasunak garatzen laguntzeko. Baina zer da alfabetatze mediatikoa eta alfabetatzea informazioan eta datuetan? Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea, ikasleak behartzen dituztenak informazio premiak antolatzera eta ingurune digitaletan informazioa eta baliabideak bilatzera. Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea, ikasleak behartzen dituztenak informazioa antolatzera, prozesatzera, aztertzera eta interpretatzera. Eta azkenik jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea, ikasleak behartzen dituztenak informazioen eta iturrien sinesgarritasuna eta fidagarritasuna aztertzera eta noski kritikoki ebaluatzera. Zein motatako jarduerak sortu alditut? WebQuest, nabigatzaile desberdinetan informazioa bilatzea, galderei eta erronkei erantzuna emateko. Bilaketa aurreratuak, infografia bat sortzea, informazioa modu aurreratuan iragazteko operadoreak izendatuz. Cookieak, nabigatzailea konfiguratzea, cookiek beraien datuak zelan jasotzen dituzten ulertuz. Markadoreak, bideotutorial bat sortzea, nabigatzaileetan markadore tresna zelan konfiguratu azalduz. Fake news, informazio iturriak ebalatzeko, fake news iragazteko webguneen zerrenda sortzea.